Guri laguntzea eta dana. Ze laguntzen da gure profesor egiten da gehiago. Da garatzen laguntzen dozkun pertsona bat eta gure ametsa lortzen laguntzen dozkun pertsona bat. Niretzako adibidez, irakasle bat da zure hezkuntzan laguntzen dutxun pertsona bat, oso garrantzitsua zure familiarekin batera. Da ama bat bezalakoa, aita bat bezalakoa, laguntzen dutxu eta beti dago laguntzen. Irakasle bat esan logiko klasean dagona, baina esango nuke dara pertsona bat irakasten dutxuna klaseko pila bat gauza, materia guztia, baina gero pertsona bezala hainbeste urte egonda txikitatik irakasle batekin, ikasten dira edozer motatako pila bat gauza eta gero bizitza osoan aplikatu aldirenak zigur. Niretzat uste dut dala pertsona bat irakasten dutxuna eta askotan pasetan dozula denbora gehiago zure irakasleagaz, zure gurasoekaz baino. Eta orduan nire ustez eduki behar dozu konfiantza asko, da pertsona bat norekin dekozu konfiantza asko eta hori irakasten dutxu pilo bat. Erretia gauzak, esazarratu, esaten autonoman zentzako baju, zenbakiak. Zenbakiak, zerbiako naiz. Letrak handiak, margosten, pitzaken. Adibidez, imak egun baten erakutsi ostan egiten papelezko bihotzak. Niretzako goratzen dut egonten ginenean 5 urteko gelan eta holan, eukiten goendu zela taldeak, eta beti norbait eskakatzen zen beste talde batera, eta handerean bronkak eta holan, eta orduen gogoratzen dut hori. Denetaz akordatzen naz, baina logiko den bezala batzuekin gero oso hobeto, txarrago, txikitatik gogoratzen dut Amaia Sopelan adibidez, egon ezana 3 urte uste dut, txikitan 3 urtetik 5 eta izan zen, gogoratzen dut oso ondo izan zen momentu ziren barre asko klasean eta logiko, ginen oso txikiak, baina gogoratzen dut momentu eta etapa oso politu bat bezala. Ze adibidez Karmele laguntzen neustan asko eta orain ikusten diot ikusten dut batzutan klasetatik eta hori. Ni gehien gogoratzen zen irakaslea da Bego Artetxe, orain ja ez dauena hemen ikastolan, baina ni beti eukingo dut nire bihotzean irakasle hori. Egon zen nigaz nire momentu txarrenetan, eukin emasanean arazo pertsonalak eta holan, eta komunikaz eta holan lagundu zidan asko. Eta gero klasean ziran barre batzuk, Ikerrek esan dagoen moduan, pasetan ginen superondo irakasle horregaz, iten ginen dantza, abestu, eta noski ikasi. Esango dugu da berentzako. Eta keda oso polita. Oso bereziak izan zirilako eta garatzen agundu euskoterako. Ni generalen eskerrik asko denoi erakustagaitik zelan egon bara zen klasean eta erakutsitako gauza guztiei. Berdin, apurat eskerrik asko gauza guztiegatik, egin dabela lan itxel bat eta eskerrik asko.